Baina beste hirurak ere bertso saio batera doazela gaur hildira autoiztripuz. Eta ez dira sinestunak eta ez zuten zeruan sinesten. Ze izan ere ez dago zerurik, baina badago bertsolarien zerua. Dirudienez, eta San Pedro plazan gaudenez, Antoni da zeru horretako atezain edo San Pedro. Baina bertsolarien zeru horretan ez da edonor sartzen. Han omen dago Uztapide, han omen dago Azpilaga, han omen daude hainbat bertsolari. Demostratu egin behar da bertsotan zer egin den zeru hortan sartzeko. Hori izango da zuen lana, zeruan atea zabaltzeko komentzitzea, San Pedro. Bueno, Freddy Ileinda, Ileinaz ta punto. Arandoni giltzari nire lagun urko, nire lekua hori da duzu ulertuko, baina epailerik badaniena sartuko. Baina epailerik bada niena sartuko. Tipoa ez da goxoa, ez da atsegina, beti eduki baitu transgresore grina. Dea brutik gehiago daukala jakina, baina pasa barrura egin urrats zina, zerua da zuretzat puta ikaudina. Zerua da zuretzat puta ikaudina. Deustu aldeko saio hortara, ez gara iritsi garaiz. Freddy Miren ta ni hil egin gara, pena libraudela arkaitz. Ta zerurako amets handia, buruan neukana nik maiz. Bertzotan ez dut meritu handirik, baina oso jatorra naiz. Bertzotan ez dut meritu handirik, baina oso jatorra naiz. Naizta baimena eskatu dezun, nere erantzunaren txanda. Eta oiana itz bakarrean zoaz kanporantza danba. Oso meritu gutxi daukazu, egia garbi esan da. Santu artean nola sartuzu, santu txukoa izan da. Santu artean nola sartuzu, santu txukoa izan da. Persona ona naizela zioen jenteak, eta daukada zela begi
daroa daz, farias paketeak. Azpian daroa daz, farias paketeak. Baina ni engainatzen, ez da horrein errez. Hemen zeru gainetan, ustapide apez. Azpila koronel, Jose Agirre alferez. Ni sarrerako nauzu, zure aita juez. Zer horrek erabaki, sartu edo sartu ez. Zer horrek erabaki, sartu edo sartu ez. Oso moda daude kruzeroak egitea. Tanzuk ere kruzero bat egin duzu, hain suerte txarrarekin, ondoratu egin dela margua. Eta Irlan ezertu batean bukatu duzu. Baina Irlan andori dago. Hango indigena. Bere tribura eraman zaitu. Eta pixka bat moskeatzen hasi zara lapiko hundi bat atura dutenean. Da, zergatik izkuta, tani Julian jantzi hilea moztuta. Hilea moztuta. Orain pasatu denak ez dauka izenik. Horrela gertatzeko ez itxaropenik. Ta Julian jantzi zara, ez gauza ingizenik. Lapikoan hiltzea nahiago nuenik. Larai, lararai, lararai, nahiago nuen ni. Klaro hor zaudelako, zu ezin irten da. Hiltzeko prest bazaude, zu eman da benga. Zortzitan izan baietz, hilketan zerrenda. Jakinete bentena errepikatzen da. Larae, lararae, larara, errepikatzen da. Etorri Miren eta Freddy. Bueno, Miren. Pertsona bat izango da Freddy, berak ez du ikusiko, eta galderak egingo dizkizu eta pistak eman beharko dizkizu asmatzeko norden. Ados? Zuei orain txera gutziko dizu, eta ea ondo ikustenen, bestela emango dizu papela eta pasatu horti. Baina Freddy ikusi gabe, eh? Gogo pizkatekin pasatu. Euskalduna ote da esan bai ala ez. Ez, ez da euskaldunak eskerrak ez denez. Europakoa alda, edo Amerikarra.
Añurbil bagen eukalitzateke txarra. Orduan da txinoa edo errusiarra. Ez hori ez da Freddy Litteken bakarra. Fikzio personaia izango ote da. Tamales egizkoa da oraindik bera. Andra ala gizona esan eizu behintzat. Nik animaliaren antzartzen deutzat. Animalia beraz, igual afrikarra. Ez beraz zehazki da animaliarra. Animaliarra da australiar gainera. Tira bueltatu zaitez humano artera. Ez Europa, ez Amerika eta ez Afrika. Pista emango dizut lehen Amerika. Lehen Amerikarra. Animali arra. Ojalazkena balitz da dagon bakarra. Pistaren bat emon bat dena ez da ojala. Ba bera mintzatzen da jainkoa bezala. Ezke jainkoa ez dot ikusi mintzatzen. Berak jainkoa dela omen du pentsatzen. Trump edota John Kilun, Rajoy edo Urkullu. Aukeratu ezazu bat guk entzun nahi dugu. Igual Trump izango da oso modan dago. Braba, odio zuez, ointxalo gehiago. Beste ánimo dugu igual, eh? Miren, eman bueltazo. Beste bat. Discrecias, ¿eh? Zer da animalia edota persona? Ba justo da bioien erdian dagona. Eta ez daba egongo holtza honetan. Igual izan leike, ta ez nabildudetan. Ai, ai, beraz hasi naiz apur bat urbiltzen. Bai ez bada holtza hontan bera amiltzen. Ez da bai zango Freddy mikrofono hori. Ez ez da mikro hauze eta ez esan inori. Uste aldu bertzotan bera dala honena. Ezke miren ez dakit pentsatzen duena. Beraz deskartauko dut hori etzarazu. Pentsatzen dudan dena nik bez dakit aizu. Beste remedioik ez da orduan zeuzara. Ez ez animalia ez naiz dino danerara. Ez baldin bazara zu neuen aiz izango. Ez urre derortatik ez dugu edango. Bizkaitarra ote da tokatu zaizuna. Ba ez da bizkaitarra, ez du horren zentzuna. Eta oraindik ere bizirik aldago.
Bai naizta ematen duen batzutan hilago. Ta on hartu alzaitu berekin zerua. Jende denak egingo luke hori munduan. Esango nuke berak esan dizula ezetz. Hori ez dut oroitzen ta zentratu zaitez. Bueno, arriskauko naiz Andonie gaina. Babai asmatu dozu pasapalabran gaina. Laster bukatzen joko gara, baina etorri Oihana Bartra. Freddy esan teatu, laizten bukatzen joango gara, baina etorri bian abartura. Hemen ultza gainean ba gaude batzuk, ba gaude esaten dut, deusturi hainbat zor dioguna. Edo gure gaztaroaren zati handi bat deustun pasatu duguna, zuek bezala. Ikasten edo musean jolasten. Eta hainbat toki izaten ziren bilgune, baina horietako batek Oihana 30 urte bete ditu gaur. Aurrez, baina urte bai. Deustuko herriko taberna ari naiz. Hainbat arrisku eta hainbat erasoren ostean horrenik zabalik dagoena. 30 urte, zuen behintzaten Oihana. Dana orain laburtzeko enai sentitzen kapasa. Deustuko unian ikasten 4 urte nituen pasa. Zelako giro pijoa eta zelako giro eskaza. Bertatik irten eta herriko nartu oinuen arnaza. Errege hauetan mozkor apurtu ditut milarau. Bertzotan ere egon naiz batzutan desastre kantau. Berdin bilerak lagun artean, goiz eguerdi arrasti gau. Edo zer gauza eginagaitik, beti berriro hartzen nau. Zoritxarrez sumarioak beino lartu zuen bide, eta itxi nahi dutela, hori nola da posible. Da elkargune herri proiektutan